Ariketa honetan, sortzi ze ariketan, liburuan dago akaz bat. Izendatzelean, amengo izendatzelean, lau ekiz gehi zei izan beharrean, bi ekiz gehi zei izan beharko zen. Ze, lau ekiz gehi zei, deskomposatzerakoan, bi ekiz gehi iru geratzen da, eta izendatzele komuna egiterakoan, ez da geratzen gero ebazpenetan erabili izan duena. Hai? Ebazpenak dauz eginda, bi ekiz gehi zei ipinita izendatzelean. Horrezetik, ba, horreaz egin. Egin baduzue beste honekin, ba, geratuko zaizue kriston komplikatua, eta, bueno, komplikatua, luzia, eta emaitzak ez dira izango bardinak. Vale? Bueno, beraz, hori, kendu ingot. Bueno, orduan, lehenengo, egiaztapena egin bere izango dugunez, markatzua ipini, eta orain, izinatzelen emekate. Lau izendatzele ditugu, x gehi iru, bi, eta bi x gehi zei. Hemen, deskomposatu leken bakarra da azkena, bi faktore komunataraz. Bale? Beraz, zein da izendatzele komuna? MKT, parkatu. Ba, bi bider x gehi iru. Eta orduan, agertzen diren, ekuazio horretan agertzen diren atal biak, bider, bi bider x gehi iru bidatuko dugu. Orduan, joango gara ipintzen. Denengo, bi bider x gehi iru, bider iru x gehi lau, zati x gehi iru, ken, bi bider x gehi iru, zati bi, berdin, bi bider x gehi iru, bider x gehi emeretzi, zati, eta izinetzen den dagoena, hau, amendako gudez konpostatuta, bi bider x gehi iru. Bai, barriña dira. Bera saldugu ipinolanik. Zetxik, hobet ikusten dalako, hau honeaz eta honeaz simplifikatuko dala. Hau honeaz simplifikatu eta honeaz simplifikatu. Eta geratu da. Bi, bider iru ekiz gehi lau, ken kontuz hauekin, ze minus hori, goiko guztiekin doala, beraz, ekiz gehi iru, eta berdin ekiz gehi emeretzi. Bueno, lehenengo maiako ekuazio bat geratuko da, beraz, 6x gehi sortzi, ken x, ken iru, berdin x gehi emeretzi, orain, zenbakiak alde batera eta x-ak bestera, beraz, 6x, ken x, ken x, berdin emeretzi gehi iru, ken sortzi. Hau da, lau x, berdin hogeita bi, ken sortzi, amalau, x berdin, malau la orden, hau da, zazpi biren. Bueno. Horrein segertatzen da? Ba, egiaztapena egin behar dugula. Ordeztu zazpi biren izendatzaileetan, eta komprobatuz ez duela zero moten. Zazpi biren gehi iru ez da zero, eta zazpi biren bider bi zazpi gehi zei ez da zero bez. Beraz, balio du, balio garria da, izendatzaileetan ordezterakoan ez duelako 0 emoten. Gauza baten, ez pentsatu hauxe, bai? Ez dela derrigorrezkoa. Eta aldu zuela ipini, en fin, balio da hauetolako bat, ez. Nik idazten badut hau, zuek gutxiago ezin dezu ipini. Bale? Hori bai, orain arte, egindako bideo guztietan, ariketa guztietan, urten dira baliogarriak. Bueno, alira izan ez baliogarriak. Bale? Beraz, konprobazioa egin behar da. Ezin da automatikoki ipini hau. Konprobatzen joan behar zarie, ordezten izendatzaileetan. Bale?